Garmendia, Miguel Arracio y el padre Blanco Pello Sabe. Zideo, aitor dizan gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko behi izan zen. Jesus jauna, Dios zuratua salbatzea vida mia, eduki jauna. Jesus jauna, pekatarik egitera etorria, Cristo eduki. Jesus jauna, uralde otoez egiteko, aitaren eskuinan dehan zaituguna, eduki jauna. Errukiak egula jainko guzti zahatxoa, eta gure pekatua barkaturik eraman bezala betiko bizira. Egin bezala. Jainkoa guzti dugun errukitxua, zure graziari esker, ongi zerbitzatzen zaituzte federnek. Egizu arren, zuk agindutako ondasunetara, eragozpenik gabe joan daitezela. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zure eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarregi bizbaita, gizal eta gizaletan. Amen. San Pablo apostoloak erromatarri, txendidio jaragit ongi zuen maitasunez eta jakite osoz baterik zautela eta elkarri argi eman diezaizkoela. Hala ere, ausartago idazi dizuet, han edo hemen lehenik dakizuena gogoratzeko. Hortarako jaguikoagatik hartutako graziak ematen dit bide Jesukristoren zerbitzari egiten bait nau gentilentzat. Hau da nere eginkizun santua, jagoikoaren berri ona adieraztea. Gentilei eskaintza, Espiritu Santuagan sagratua atsegigarria izan dakion jagoikoari. Kristaun naizenez jagoikoari dagokiozkenetan jartzen du dure bidea. Arrokeriaz ez maitatzeakotan Jesukristo nere bidez egin duen aita dezaten. Gentila federa erakarri dituela nere hitzez eta egitez, ezagarrien eta miragarrien indarrez, Espiritu Santoren ahalmenez. Horrela Jerusalendik eta Iliriaino esker eskuine den Kristoren evangelioaz beteta utzi ditut, baina berri on hau zabaltzen Kristoren izena aipatuta ez den tokietan bakarrik leiala naiz. Beste ipinitako oinarrien gainean eraiki beharrean liburu santua dioena egiten dut. Arren berri izan ez dutenen ikusiko dute eta entzun dutena ulertuko. Jaunak esana. Denok esango dugu, agertu da jauna ezarrien aurrean. Agertu du jaunak atzerrien aurrean. Kanta jaunari, kanta berri, egin bat ditu hainbat irigarri. Bere eskuina eman dio garaipena bere beso santua. Agertu jaunak atzerrien aurrean. Ezagutzeari du jauna bere gandiko jauna. Agertu du atzerrien aurrean bere zuzentasuna. Ona behiala edela gogoratu du Israel etxeari buruz. Agertu du jaunak atzerrien aurrean. Ikusi dute lur muga denak, gure jangoikoagandiko gainpena. Lur osoa egizu txalo jaunari. Egin oihu eta irintzi egin arresi. Agertu du jaunak atzerrian aurrean. Aleluia. Aleluia.
Jesu Kristo Evangelioa, San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek onela esan zien bere ikasleei. Gizon aberatz batek kontu hartzaile bat zuen, eta ondasunak alperrik galtzen ari zizaiola salatu zioten. Deitu zuen eta esan zion. Zer da gero zuretzat entzun dudana? Emaidazu zure kontu hartzailetza horren garbitasuna. Gaurtik aurrera ez zera nire ondasunen kontu hartzaile izango. Kontu hartzailea honela ari zen orduan bere baitan. Zer egin behar dut orain? Nagusia kontu hartzailetza kentzen baitut. Aizurrerako indarrik ez dut. Eskarako lotxatu egiten naiz. Badakit zer egin. Nagusia kontu hartzaile izatea kentzen didanean, norbaitek bere etxean arnazan. Banan, bere nagusiaren zordun guztiak deitu zituen, eta honela esan zion lehenengoari. Zenbat zor diozu zuk nire nagusiari, eta arek, nik 100 upel olio, eta berak, tori zure agiria, eseri zaitez, eta idatzi azkar, 50. Gero beste bati. Zuk zenbat zor diozu? Eta arek, nik 100 anegagari. Eta arek, tori zure agiria, eta idatzi, 80. Nagusiak goraldu egin zuen kontu hartzaileen gaiztoa, zur jokatu zuelako. Izan ere, mundu ontako semeak zentzudunagoak dira berentarrekin, argiaren semeak baino. Jaunak esara. Bueno, es simpático, la verdad, este evangelio, ¿no? En el que hay que entenderlo bien, porque no es que el Señor esté alabando el mal, ¿no? Oye, que hace trampas y que no, y que es injusto, ¿no? Usted, como dice al final, ¿no? O que es malo, con tu hartzaile gaiztoa, ¿no? El Señor no quiere el mal, pero sí que alaba, ¿no?, la astucia. Y de alguna manera a nosotros, ¿no?, pues nos saca los colores y a ver, la gente del mundo es muy espabilada, y tú y yo, para las cosas del mundo, tantas veces somos muy espabilados y sabemos sacarnos las castañas del fuego, ¿no? Y para el trabajo, construir la casa, los ahorricos, las cosas de aquí de Texas para abajo, vamos a decir, todos somos, o intentamos ser, muy espabilados. Y se dice, oye, ¿y las cosas del reino? En varios pasajes del Señor habla de estas cosas, ¿no? Cuando habla también de los signos, sabéis descubrir los signos del tiempo meteorológico y sabéis que va a llover, no sé qué. Oye, muy listos para eso y para descubrir que llega un momento del Hijo de Dios, ¿no?, encarnado, que ha llegado del reino de Dios a la tierra. Para esos a veces somos muy cortitos, ¿no? Y si nos aterrizamos más, pues nos damos cuenta que a veces, bueno, tenemos tiempo para todo y ponemos nuestro esfuerzo en lo que realmente, como en otro momento también dice el Señor, ¿no?, donde está tu tesoro, ahí está tu corazón. Y a lo que nos da la vida le dedicamos tiempo. La caza, el ir, yo qué sé, hacer deporte, las cuentas, ¿no?, lo que realmente nos interesa, ¿no?, el ir a Osasuna, lo que sea, ¿no? Ahí dedicamos tiempo y no miramos el reloj, ¿no? En cambio, para las cosas de Dios, ¿no? Y por eso en otro momento el Señor, ¿no?, dice también que tenemos que ser, ¿no?, cándidos como palomas, ¿no?, pero astutos como serpientes, ¿no? Esto también es muy importante. El ser cristiano no supone ser un bobalicón, ¿no?, sino ser astutos también, ¿no?, y actuar con una sabiduría que no es la de este mundo, pero sí que pedir al Señor revelación, lucidez, ¿no?, discernimiento para descubrir, pues, qué es lo que tenemos que hacer y no guiarnos, por eso, con nuestros impulsos y los criterios mundanos de teja para abajo y la astucia del mundo, sino con la astucia divina que el Señor también nos quiere dar para guiarnos en la vida normal y vivir en este mundo, ¿no?, de carne, vamos a decir, de barro, pero con la luz y la mirada de Dios, ¿vale? Entonces, pues vamos a pedir al Señor, insisto, que seamos astutos no solamente para las cosas del aquí y ahora, del bolsillo
¿no? de la comidita, sino también para la verdadera comida que no pasa, para el verdadero tesoro que no se acaba en este mundo, sino que nos lo llevamos para la vida eterna. Pues que así sea. Y después de confianza, presentamos al Señor nuestras súplicas, pedimos por el Santo Padre, el Papa León, por nuestro arzobispo, don Florencio, para el Señor de sabiduría, discernimiento, fortaleza en la guía de su Iglesia. Escadezaium jaunari. Pedimos un modo especial por todos los líderes de las naciones que tienen poder y autoridad para que trabajen respetando la dignidad de todo ser humano, por la justicia y por la paz. Escadezaium jaunari. Pedimos por todos los que sufren en el alma, en la mente, en el cuerpo, para que el Señor los libere, los sane, los conforte, que nosotros seamos buen samaritano para ellos. Escadezaium jaunari. Pedimos por todos nosotros hoy aquí reunidos, para que el Señor nos dé esa astucia divina para saber cumplir su voluntad en medio de las circunstancias concretas de nuestras vidas. Escadezaium jaunari. Pedimos por último por el eterno descanso de todos nuestros seres queridos difuntos, y especialmente de Ramón Garmendia, Miguel Arracio y del Padre Blanco Pello Sala. Escadezaium jaunari. Acoge, Padre bueno, las súplicas que te hemos presentado con fe. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Zerbideok, egin dezagun introdukzio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoa. Eskaintza hau egin dedi jauna, zuretzat oparigarri eta guretzat zure errukiaren iturri santu. Jesukristu bejonaren bitartez. Jauna zuekin. Gora biltzak. Eskerrak moiko gure jaunari. Egokida bai eta zuzen donai eta beti zuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jangoikoa guztidun betirreko horri. Ona zeralako egin zenuen gizona, eta bere aguz galduta zegoena, erosi egin zenuen errukitz beterik, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Beronen bitartez, aingeruek zure ahonditasuna gorezten dute, espiritu duatxuek zure oste adoratzen, goiko indarrek zuri hauzte zadur egiten, poztazun berak bai ditu zerutar guztiak elkartzen. Onarezazu jauna, haien gorezperekin bat egin izagula guk ere, gure kantu hotxak. Santu, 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 lien guztien jaiko jauna, zeun lurrak bete ikuntza, zure biztia, osana zeru joienetan.
duzu bada hori kartu hauek, zeure espiritua izuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saltu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, hori hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zian izanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nero gorputzera da zuen zat emango dena. Era berean fondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zian izanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nerodolaren kalizera da. Itun berri eta betikoaren odola, zuen zat eta askoren zat, pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau, nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta pistora gogoratu. Biziaren ogia eta sababenaren kalitza eskaitzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu batzutu dago. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta gogor hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin bezala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zalaburi dagoen zeure izan, eramaztu maitasun osora, Leon Gurita Santorekin, Florentzia Gozenarekin, eta Aliz Gizon guztekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zinbideak, bereziki, Ramon Garmendia, Miguel Agazio, eta Peio Sala eta Zuria. Eta hildako guztiak ere, arizazu zeure erpegien erditan. Erruk izatizkigu arren gu guztio betiko bizitza eritzi ezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia Logatxorekin, haren senar Jose Santuarekin, Apostol Santuekin eta gitzaldi guztietan, zure alizkide izan diren Santuekin, haiekin batean horrez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez honekin eta honengan, zuri eta Jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santorekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, Salbatzaileak agindu eta rakutxiari jarraituz, beldur gabe ezan ezagun. Gure zure errukiari esker pekatutik gan bizi gaitezen eta eskualdetan sendo, betiko zorionaren itxarpenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorko den zain dela. Jesu Kristo gure jona aztuketzana da apostoluei, bakea guztu dizuet nire bakea ematen, begira zeure izaren sinismenari eta ez dute pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu bizabit bakea mamatazuna, errege bizi baizara gizaldi eta gizalditan, manaren bakea gaitezuekin, emaiozu bakea errege. Jangoikoaren mundotza, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsua jaunaren nahi habitual.
Egin dezagun dut. Gero eta gehiago agertu bedigugan, jauna, zure indarra, hartu ditugun sakramentuez sendoturik, beroiek agintzen dizkiguten ondasunak lortzeko zure graziak gai egin izan. Jesu Kristu gure jonaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin. Leinkaz ezatela janduko agustudunak, Aitar eta Semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren batean.